Hau ez da gerra baten lehenengo entzeguak dira, gidoian agertzen diren personaiek badutela ahots bat, badutela gorputz bat. Guk hitz egiten dugu obra honetan hitz egiten dira bi gai universal, ez? Batetik desamodioa eta bestetik gerra, ez? Eta parekatzen ditugu biak. Zer gertatzen da obrak ikertzen du, zer gertatzen den bikote baten harremana hausten denean. Eta sentimendu horiek edo hor gertatzen den historia hori parekatzen dugu gerra batekin. Ere badu kezka hori, ez, iruditzen zaigu gerrak nolabait gero eta hurbilago daudela gugandik eta oso garrantzitsua dela horri buruz hitz egitea, gerrei buruz hitz egitea, ez pentsatzea gu beti egongo garela gerra handi batetaz libre, ezta? Eta horregatik gero eta garrantzitsuagoa iruditzen zaigu artetik ere bai, kulturatik ere bai, gerrei buruz hitz egitea. Estreinaldia izango da maiatzaren 10ean, Gasteizko printzipal antzokian izango da estreinaldia, baina badauka obra honek ere badu gauza berezi bat, eta da antzezlanaz gain egongo dira beste pieza batzuk unibertsoa edo obraren unibertsoa handitzeko edo edatzeko, ez? Webgune bat jarriko dugu martxan, obrarentzako propio sortutako webgune bat, eta bertan egongo dira halako audiofikzio bat egongo da. Eta apirilean egingo dugu beste pieza txiki bat, Bunker izena izango duena, eta orduan izango da ikuskizun berezi bat, eta sartuko ditugu 50-60 pertsona publikoa. Publikoarentzat da esperientzia berezi bat eta antzerkia bizitzeko beste modu bat. Antzezlan hau egiteko elkartu gara Arabako bi konpainia txiki, alde batetik Tuzia Kooperatiba elkartea eta bestetik Piscifactoria ideien laborategia. Eta bien indarrekin gero osatu dugu ere bai, lantalde handiago bat, ezta? Bai aktoreekin, izango dira Gabriel Ozina, Aiora Sedano eta Irati Agirre Azkonaga, horiek taula gainean egongo direnak, ez? Baina, taula atzean ere esperientzia handia daukan jende asko egongo da, teatrokoek adibidez eszenografia arduratuko dira, edo Esti Alonsok adibidez ikusentzunezkoak prestatuko ditu, eta Betitxe Saitua arduratuko da jantziez eta tretzoaz eta bat.